Euskaraz sortzeko, komiki bat, liburu bat errezago, baina zinean adibidez, azkenean oso zaila izaten da prozesu guztian euskaraz sortzea. Dago dana pentsatuta, beste instituzioetatik eta beti kontutan hartuta beste gauza batzuk, eta horirekin sortua bekan izan da niretzako prozesu bat guztiz goiti bera euskaraz egin dudana, eta hau... Egonaldian lagundu zian, gertakari hau beste ikuspegi batetik ezagutzeko, bertako herritarrekin beraiek jasotako informazioa ere partekatzen, ezagutzen eta beraien iritziak ezagutzen. Orduan gertakaria beste ikuspegi batetik ezagutzeko baliagarria suertatu egin zait, herriak ere sakonago eta hobeto ezagutzeko baliagarria ere eta bide batez ere dinamika honetan parte hartu duten beste komikilariekin tarteak partekatzeko aukera izan dut eta beraien lanak ere hobeto ezagutzeko. Erakusketak oso aberasgarriak izan dira, niretzat behintzat, eta gero interesa egon badago. Gaina bitxia da zeren eta komikiak dauka xarma, besteak beste hitza eta irudia euskartzen dituelako, eta nik uste dut behintzat aukera bikaina dela komikia zertan den ikustarazteko. Izan ere, oraindik ere askok eta askok komikiarekiko aurreiritzia dute, eta uste dut lan honek aukera ematen digula gure jardunari halako ikusgarritasuna emateko, ez? 5 komikisek batera, gainera tapa gogorrakin eta holako liburu sendo bat, niretzako kriston plazera izen da. Gainera, ondino, zabaldu eta liburuen usein hori eta papelak eta dekon usein hori eta niretzako hau ikaragarrixe da, ez? Eta benetan oso pozik, komikisek erakusten da benagaitik, eukindako harrera gaitik. Nik errepikatuko nuke dudari gabe, azkenean hau holako baldintzetan lan egitea euskeraz eta komikigintzan horrelako aukerarik ez badago oso zaila da. Honek baldintza ekonomikoak, materialak, egonaldiak, denbora eskaintzen dizun beka bada eta gainera Euskal Herriko edozein txokotan bukatu ezakezu. Oso aberasgarria da, jende berri ezagutzen ez du, toki berak ezagutzen dituzu eta gainera komiki bat egin dezakezu baldintza on eta duinetan.